Konprobatuta dago. Bakatu berriz ere eten egin zaigu soinua, berale itzuguniko gara. Bueno, hemen tximio bat ikusten dugu, predatzaileak dauzka, inguruan, tigre bat, lurreti datozen sugeak ere bai, sugeiek hor daude, eta tximuak horro bat botako du, eta pantera horri sugei erreparatuko die, eta gainerako tximinoa konturatuko dira, eta erantzun egingo diote. Beraz, tximin horrek horro hori botatzen duenean, bueno, egitura bat dauka horro horrek, eta arranoaren egitura baldin bada, orduan tximino guztik lurrera egingo dute, alderantziz zugen soinua edo horroa botatzen baldin badu, orduan arboletara joango dira tximinoak eta barreta bar. Beraz, hor badago soinuen bidezko informazio bat, eta hortik, ba, simbolo bat sortzen da, ikur bat sortzen da. Horrela, lortu dezakegu, animalia horiek simboloetara heltzea, baina ez hitzera. Ba, dute, lenguaia bat, hizkuntza bat, ba, horroena, usainena, gorputzarena, baina oraindik ez dira bestelako hitzarmen linguistiko horretara heldu, ezta? Hitz egitera alegia. Beraz, gizakien mundura iristen garenean, hasiera batean aurrek animaliek bezala erreakzionatzen dutela, ba, osak iristen zaizkie, osen bidezko informazioa, eta hori objektu zehaz baterantz bideratzen dute amarenera. Baina ama gaixo dagoenean, aurra ere gaixotu egingo da. Baina, kasu gehienetan, bueno, aurrak bueno, osasuntzu iristen dira mundura, baina batzuk badituzte, ba, gaixotasunak, baina bueno, hori ez da kasu gehienetan gertatzen, gehienak esan jasotzen dira. Baina, hor komunikatzen hasten dira zentzumenen bidezko informazio batekin, eta horrela inguruan daukaten mundu horrekin bat egingo dute, ezagutzen hasiko dira. Eta hor hizgakoa izango litzateke, ezagutzea edo bat egitea. Hor garrantzitsuena ez da kimika, alderdi kimikoa, baizik eta ohitzea. Oitzea, ba, arropara, kantuetara, kontakizunetara, eta bar, hoiekin oitzea, edo harreman bat. Aita bertan izate. Dagoenean. Bueno, hau nire proposamena da, bart iritsi nintzen, eta enuen denborarik izan euskara ikasteko, bestela udana euskara zidatziko nuen. Bueno, aurra hor dago, erdigunean, eta hemen inguruan dituen irudiak ikusten ditugu. Konstelazio afektiboa, adinean aurrera egin ala aldatzen joango da, eta zentzumenen konstelazioa eraikitzen joango da, eta horrek segurtasun emango dio zenbaitetan. Hau, Elizabeth Figgesen lan bat da, Suitzan, Lausanan egin zuen lan, berak, eta gurekin gugan etorri zen Toulonera. Eta berak behaketa gailu bat sortu zuen, oso simplea, ikusteko zenbateraino aita askoz garrantzitsuagoa den, uste baino. Eta askoz lehenago, denboran askoz lehenago. Zein da behaketa gailu hori edo prozesu hori? Ni aurra naiz, atzean ama eta aita dauzkat, kamera aurrean daukat. Eta esango dieguna da jaun andreok, kontatuko diguzue joan den igandean zer egin zen duten? Bueno, ba, amak hitzartuko du, hiru hilabete ditu aurrake, amak hitzartuko du beraz.
hizketan hasiko da. Eta bitartean aurrak begiratu eingo dio, burua eta begiak mugituko du beragana. Gero hitzen musika aldatu eingo da, prosodio aldatuko da eta hor ulertzen dugu ama isiltzen joango dela eta aita hasiko dela hizketan. Une horretan aita hizketan hasiko da eta hasten da kontatzen babira, ba joan den igandean, ba paseo bat egin genuen, piknik bat eta aitakari begiratuko dio, aitari begiratuko dio. Hori ere interesgarria zaio. Ez ditu hitzak ulertzen, baina bai ulertzen du enuntziazioa, musika, sensorialitatea, hitz horiek dauzkaten alderdi horiek guztiak eta horrek familia lotura bat sortzen ari da. Baina aitak atxikimendu, barkatu, aurrak atxikimendu irudi bakarra dauka amarena. Eta hor gatazka bat sortzen baldin bada aitaren eta amaren artean, askotan psikologikoa izango dena, zentzumenen nitxoa, aurraren ingurukoa, ez da behar bezala garatuko, ez da biribila izango, ez da konstelazio bat izango, forma galduta eukiko du. Eta orduan, kusiko dugu nitxo berri horretan, zentzumenen nitxo berri horretan, adibidez ni neurologoa izan intzenean Toulonen, obstetrizia sail bat zegoen, ondoan, eta nik eskatzen nien lehen esaldia zein zen esateko, ez? Ba, aurra amari erakusten diotenean. Oso momentu unkigarria da eta ongi etorriko hitzak entzuten ditu aurrak. Toulon inguruan, bueno, italiar asko dago eta hitz goxoak esaten dizkio ongi etorri espinalietara edo diponetara. Alegia, ongi etorrirako hitzak esaten zaizkio aurrari, eta hori asko interesatzen zaio aurrari, begiak mugituko ditu, burua mugituko du. Baina nik behin lagundu behar izan nion aurdun bati, oso tratu txarra jasoa zenak, beldurra handia zien gizonei, eta horregatik berak aur bat izan nahi izan zuen, baina berarentzat bakarrik, ez? Beharrezko egin zuen aurdun geratzeko, baina gero aur bat izan zuen, neskato bat izan zuen. Oso melankolikoa zen, dena eraso moduan ulertzen zuen eta motiboa zituen horretarako. Ze izugarrizko tratu txarrak nozituak zen gaztetan. Baina harenen garuna etzegon behar bezala eraikita. Dana emozioa zen eta hori guztia aurrari pasatu zion. Eta aurra jaio eta gero ere horretan jarraitu zuen. Eta ez dakit aurra doministikuka hasi zen jaiotzarekin batera. Ez dakit hori zergatik gertatzen da. Eta bueno, jendeari bueno, barregarri iruditzen zaio, ez da? Beraz, doministiku egin zuen aurrak eta emakumeak izugarrizko susto hartu zuen, ez da, hori ere eraso moduan hartu zuen, zergatik, berak historia bat zeukalako, ez da? Eta erizainei biraoka asitzaien eta zantzien, benga, egintzazue zerbait, aurronek hile egin nahi du. Aurrak etzaukan, etzuen hile egin nahi, jaio berria zen, baina ama hori oso triste zegoen, ez zegoen ondo, eta dan interpretatu zuen modu horretan, ez da? Uste zuen aurrak hil egin nahi zuela. Ze berarentzat munduan dena zen eraso. Berak bizi izan zuen haurtzaroagatik. Beste goera batean, ba, aurrak aurra izango du, aitari eskatuko diogu, ba, aurra ezagutzera etortzeko, eta Andreak, amak aitari esaten dio, utzi, aldegin, uzgaitzazu bakarrik. Gizon horrek alde egiten du, eta orduan, ba, bueno, pentsatuko dugu, eta zergatik esango ote zuen hori amak, ez da? Baina, ez, galdetuko genuke baita ere zergatik onartu duen aita horrek alde egitea. Beraz, zentzumenen nitxo edo arlo hori erabat egokituta zegoen amaren sikera. Bertan zegoena, eta aita kanpoan utzita zeukana. Beraz, hor, bueno, ama bakarrik existitzen zen, ezta? Lehen une horretan, jakina, ama ezinbestekoa da. Eta ni konturatu nintzen, emakumeek eta
gizonek sexu harremana dituztenean, ba ama. Emakumea geratzen dela, ordun, ez da horrez dago parekotasunik, berdintasunik. Baina kasu honetan, emakume horrek etzion utzi aitari bere lekua hartzen, eta aitak onartu egin zuen hori. Lehen une horretan, aurrak ezagutu zuen gauza bakarra ama izan zen, eta nahikoa izan zen, baina garapen arrunt batean, badira bi une aurrarentzat, nun autonomo bihurtzen den, ez du atxikimendua galtzen, baina autonomo bihurtzen da, hirugarren urtean, hiru urte dituenean, eta gero nera bezaroan. Denok bizi izan duzue ezetzaren garai hori, ez da, hiru urtekin, ez, esaten diogunean umeari, benga, guazen azkar tren hartu behar dugu, eta aurrak, badaki autonomoa dela, alde egiten du, armairuan sartzen da, adibidez, edo mai azpian, eta hor autonomia lortzen saiatzen ari da, eta gainera arro sentitzen da horretaz, eta amak esango dio, baina trena galduko dugu, ez da, trena utxe ingo dugu, eta hor dator lehenbiziko belaunaldi arteko gatazka, eta gero dator nera bezaro garaikoa. Hor, desio sexuala agertzen da, eta hor berriz, independente izateko arrotasuna ateratzen da, gizartean autonomo izatekoa, eta hor ikusten dugu gizarteak gazte horiek hartzen ez dituenean, ez, bitarteko egiturak sortzen, ematen ez dizkionean, ba orduan pixka bat airean bezala gelditzen dira. Ertaroan, irudi jakin bat zegoen horretarako, ez, esaten zan buruko gaixotasun bat zeukala. Gaur egun zagartatzen da, bueno, ba, zailtasunak izaten dituztela autonomia lortzeko. Beraz, autonomo izatea lortzen ez baldin badu, nerabe horrek gurasoen kontra joko du. Naiz eta gurasoiek behar bezala lan egin, guk ikerketa bat egin dugu Bilbon Roberto Pereirarekin, eta behar bada ezagutuko duzue. Ez aizu aipatu dala, Roberto Pereira da. Lan bat egin genuen, hain zuzen ere, autonomoak izateko arazoak dauzkaten gazte hauei buruz, joka hasten dira gurasoekin, Frantzian eta Espainian uneko bat da, hori ikaragarria da, Quebecen, Japonian, Estatu Batuetan, oraindik handiago da, gehiago da, uneko lau. Eta ez da askotan aipatzen gurasoak lotsaturik sentitzen direlako, egin dutelako, egin behar zutena, baina ez da egon bitartekaririk familiaren eta gizartearen artean, eta nerabe hauek arazoak dauzkate autonomak izateko, eta gurasoi eraso egiten diete autonomia hori ez dutelako lortzen. Ez dut egiratu ze hor dudan, mesedez, nahi bauzuen isiltzea saidaz. Horrengo irudi honetan horrengo nitxo sensorialan sartuko garen, lehizia maren zabela da, gero emakumearen gorputza aitarekin, segurtasunarekin, umeak ikasten duenean bi atxikimenduko figurak maitatzea, aita eta ama, orduan bere kontzientziaren esparrua zabaltzen du, esploratzaile bihurtzen da, garapen ona edukiko duela ematen du. Eta horrein guazen irugarren nitxo sensoriala sartzera. Itzaren agerraldia da, ez izkera, baizik eta itza. Egia da, animalia humanizatu batzuek itz asko ulertzen dituztela, nik albaitari batzuek ezagutzen ditut esaten dutenak, txakur asko ikasten dutela ulertzen, berraun itzeraino ere. Nik Frantzian politikari asko ezagutzen ditut, 200 baino gutxiago menderatzen dituzte.
Frantzian, eh? Bakarrik Frantzian. Itza beraz uteroan hasten da, maiztasun basuekin. Gero itz sentsoriala bihurtzen da, ukitze bat balitz bezalako zerbait da. Gero umeak soinu bat entzuten du, hor ez dauen zerbait izindatzen duena eta orduan simbolo bihurtzen da. Baina oraindik ez da hitzak egiten uzten digun simbolo arbitrario hori, hizketan egitea onartzen diguna edo berari eskeari egin dezakeguna. Amar, amabi hilabeteko ume guztiek seinalatzen dute atzamarrerekin, amabi hilabeterekin ez dute hitz egiten, iruz palau hitz izango ditu. Baina amabi hilabeterekin umeak atzamarrarekin seinalatzen badu hitz egingo du. Bere arrazoinak, bere arrazoinamenduak erabiltzen duelako elkarreragina eduki dezake munduarekin eta keinu bat besterik ez da, baina keinu hori prestakuntza bat da hitzerako. Badago ikarlan bat, hemen daukazue, frogatzen duena hiru itemekin, hiru galdera egin ezkero, zure umeak begiratu egiten dizu, jolasten du itxurak egitera, edo atzamarreken seinalatzen du, amabi hilabeteko ume batek mantentzen du amaren begirada, itxurak egiten ditu eta seinalatu egiten du atzamarrarekin. 6.000 kasutatik, 34 umek, 14 hilabetekoak ez zuten hori egiten, ez kasu baten ez bigarrenen eta ez hirugarrenean. Eta 24 asko ba tragedia familiar bat izan zuten, istripu bat, gaixotasun larri bat, eta hoietan hizkeraren atzerapen handi bat zegoen, eta hoietatik batzuk zenbait urtetara diagnostikoa egin genuen eta autismoa atera zen. Gaur egun lehenago diagnostikatu daiteke. Irakatsia altza jeizketan lehenago uste zena baino asko zer lehenago. Gaur egun, beraz, badakigu, 14 hilabeterekin umeak ulertzen duela, keinu hori eginda, seinalazio horrekin eginda, elkarrera gina eukiko duela bestearekiko, empatia izaten hasten da, bere burutik ateratzen da eta bestearen mundua representatzen du. Empatia etengabe eraikitzen da, bizitzan zehar, eta hemen dago lehen, bueno, egin ahal izan dugun behaketa, hemen duzue ikertzaile bat, eta hemen beste ikertzaile bat, zenbait ume, hiru urtekoak eta hemen beste ume batzuk 4 urtekoak. Baloia saskian sartzen dugu eta helduari joateko eskatzen diogu eta bitarte horretan pilota armairuan ezkutatzen dugu. Gero eskatzen diogu helduari itzultzeko eta umei galdetuko diegu non bilatuko duten baloia. Hiru urterekin ume guztiek pentsatzen duten nik badakit pilota armairuan dagoela, beraz armairura doa. Eta 4 urterekin umeek badute gaitasuna ulertzeko eta jakiteko pilota armairuan dagoela, baina badakit gizon horrek uste duela saskian dagoela eta horregatik bilatuko du saskian. Ondo garatzen den umeak 4 urte behar ditu bere burutik ateratzeko eta mundua beste pertsona baten mundua mentalki ateratzeko. Hori ingurune egokia izan duenean, gabezia afektibo sensorialekin ezi ezkero, Marselan egin genuen lanak erakutsi digu, eta lan hori arrapikatu genuen,
abandonatutako ia ume guztiek ezin zuten empatia erakutsi, ezin zuten beren burutik atera bestearen mundu mentala representatzeko. Eta nerabe autozentratuak eta delinkuenteak, batez ere mutilak, gutxitan neskak, mutil oso bortitzak, ez dutelako bestearen mundua representatzen, autozentratuta daude. Eta hori batez ere mutil bortitz eta gaizkileen proportzio handi bat ematen du. Lehenago lehendakariak esan duen bezala, Macron presidentari hemen genionen gure gure txostenan, Norvegiako heziketa ministroak esaten zigun, haien herrialdean kalkulatu zutela ume txiki baten eta ama baten segurtasunean inbertitutako dolar bakoitzak ematen duela 8 dolarreko emaitza, gazte hoiek, ume hoiek hobeto gizarteratuko direlako eta askoz ere iritar hobeak izango baitira. Beraz, diru asko aurrezten da emakumeengan, amengan inbertsioa egiten denean. Lehenago esan dugun bezala, Errumanian lan egin nuenean, eskaner batzuk egin genizkien umei eta izugarria zen, haiek esaten ziguten munstruak ez dira, horregatik abandonatu dituzte eta guk esan dugu alderantziz, abandonatuak izan direlako bihurtu dira munstro, eta orain probatu dezakegu modu zientifiko batean, afekturik ez duen umeak ezin dugu garatu. Garapen egokia eduki alizateko amak babesa eta segurtasuna eduki behar du bere bikotearen eskutik, gizartearen eskutik, familiaren eskutik. Baina beti hori ez da erraza, errazago da esatea egite baino. Behin irudibidezko diagnostikoaren bitartez lan egiten zuen emakume batekin lan egin genuen eta dokumentu oso interesgarriak pasatu zizkigun. Ume txiki baten lobulu temporal ezkerrak energia kontsumitzen du. Ume bati buruz, ume txiki bati buruz hitz egiten duenean, edo umeari hitz egiten diogunean, lobulu temporalaren zati jakin bat pizten da eta kontsumitzen du energia. Ordan, umeari buruz hitz egitea, ez da umeari hitz egitea bezala, hor aurpegia dago, ahotsa dago, emozioa ere bai, ez dago oroimenik, ez badago emoziorik. Umea hasten da ikasten berari zuzentzen zaizkionean, baina berari buruz hitz egiten dutenean zarata besterik ez duten zuten. Nik ez dakit Franz Adolto ezagutzen duten, baina berak proposatzen zuen, ez dakit Franz Adolto ezagutzen alduzue, badirudi baietz baten batek ezagutzen duela. Bueno, berak zera proposatu zuen. Ez zeukan irudibidezko diagnostikoa, inzuzen ere, ikusteu berak ondo ulertzen zuela, gertatzen zuen, eta arrazoia zuela. Oda, umeari hitz egitea, edo hitz egiten zaionean bere ezkerreko lobulu temporalaren zati jakin bat estimulatzen da eta emozio bat sortzen zaio. Eta horrek azaltzen du zergatik ume batek ikas dezakeen edo zein hizkuntza bere bizitzako 20. eta 30. hilabetea bitartean. Ikasketa mota hori ez delako itzuliko inoiz bizitzan, nik 75 urte ditut eta, bueno, ingelesa oso gaizki dakit. Ingalaterren jaio izan banin, 30 hilabeterekin ikasiko nuen ume guztiek bezala. Franz Adoltok ulertu zuen hori, baina ez zeukan medio zientifiko egokirik horretarako. Horren, sinesten zitzaion edo ez, baina nik banuen neurketarako tresna fidagarri bat. Sudurra, hau da, intuizioa, zagit hemen esaten duzuen sudurra, Bilbon sudurra erabiltzen duzu intuizioeko, frantsesez bai esaten da, sudurra edukitzea. François Huller, François ulertua zuen, baina ezin zuen frogatu, orain, badakigu arrazoia zuela. Eta
neurona ispiluak deitzen direnak dauzkagu, hau da, garuna, burmuina, atrofiatu egiten da, honelako baldintzak bizi baditu, alteritaterik ez duenean, garuna atrofiatu egiten da, burmuin batek beste bat behar du, bere nortasuna garatzeko, besteak gabe ez gara inor, horregatik oso garrantzitsuak dira hitzak, kontakizunak, hitzak lehenago esan dudan bezala, soinuzko lastanak dira. Orain aldiz, bueno, hitzak, kontzeptuak adierazten dituzten hitzak dira, eta gero hitzek aukera ematen digute historio bat kontatzeko. Momentu horretan, umea denboraren representazioan sartzen da, eta orduan kontatu aldiogu, ba, euskaldunak garela, edo musulmanak garela, edo marinelak garela, eta kontakizun asko egin daitezke, sei urteak baino lehen, umeak ez ditu ulertzen kontakizunak, baian bai hitzak eta emozioak ere bai. Denboraren representazio bat behar du, sei eta zortzi urte bitartean, aurreko neurona prefrontalak konektatzen direnean. Alegia, konektatzen direnean oroimenaren sistema limbikoarekin. Honek esan nahi du, neurona ispilu hauei esker funtzionatuko dugula elkarrekin. Rizolati gonbidatu genuen Parisera, bera da inzuzenaren neurona ispiluak deskubritu zituena. Horrek zer esan nahi du, keinu bat ikusten dugunean, gure garunak energia jalgitzen du, eta keinu berbera egiteko prestatzen da hitz bat entzuten dugunean, gure limbo temporal ezkerrak ere prestatzen da, energia kontsumitzen du, eta soinu hori edo hitz hori auskatzeko prestatzen da. Beraz, adin goiztiarrean ikasketa oso azkarra da, baina hori adinarekin ba, moteldu egiten da. Adinarekin gero eta abiadura gutxiagorekin ikasten da, baina lehendabiziko urteetan neuronak hor daude, konektatzen elkarri, etengabe sinapsiak eginez milioika eta milioika aldiz, batzuk besteekin konektatuz, eta amaren alterazio batek, umearen alterazio batera egiten du, baina interakzio horrek aukera ematen dio umeari bere sinapsia oso azkar garatzeko, gau bakar batean edo bi gautan, ama oso seguru dagoenean, 24-28 urtetan, aur txikiak berriro heltzen dio bere garaunaren eraikuntzari eta hormonen jariaketari. Beraz, resilientzia neuronala oso erraz abiatzen da lehendabiziko urteetan, baina zahartu ala gero eta gehiago kostatzen zaigu. Zenbat denbora galditzen zaigu? Zenbat galditzen zaigu? Oraindik 45 minutu. Amabost. Ez bost. Hitz egiten dugunean, esfortzu bat egiten dugu. Eleanor Maguire, Londresen, frogatu zuen, hitz egiteko esfortzu bat, edo historio bat kontatzeko esfortzu bat egiteak, estimulatu egiten duela garunean dagokion lekua. Hori taxilariekin frogatu zuen, GPS-ak baino lehen, azterketa bat pasatu behar zuten, baimena lortzeko, eta Londresko kaletatik ibili ahal izateko. Taxiak gidatzen zutenean, pentsatu behar zuten, hemendik baldin banoa, hau kontrako norabidea da, hemen zubi bat dago, baina hor manifa bat dago, hor mentalki, imaginatzen zuten ibilbidea. 30 urteko praktika izan eta gero. Bueno, berak hartu zuen hasieran irudi neuronal bat, eta urte batzuk geroago,
beste kontrol bat egin zuen, eta konturatu zen taksilariek eta segidariek, beraien esfortzu imaginatibo horri esker, indartu egiten zutela beraien sistema limbikoa, oroimenaren eta emozioen erdigunea, eta sistema limbikoa hipertrofiatua zeukatela. Alegia, esfortzu mental hori egiteak eragin hipertrofikoa izan zuela garunean. Eta gauza hori, bera aurkitu zuen autobus geralekuak, bargatu autobus gidariekin, horiek ezpaitute esfortzu berbera egiten, sistema limbiko berbera zeukaten, baina irudiak aldatu gabe zeuden, ez zutelako imaginaziorako esfortzurik. Honek frogatzen du psikoterapiak aldatu dezakela garunaren egitura eta funtzionamendua. Baldin eta pazienteak esfortzu mental hori egiten badu bere historioa kontatzeko edo idazteko, eta ez bakarrik ikasitako teoria bat errezitatzean, hori egiten dugunean. Orduan, pentsamendua oso nagia da, ez da beharrezkoa gogoetatzea, ez da beharrezkoa pentsatzea. Eta alderantziz, barruko askatasun hori daukagunean, esfortzu hori egiten dugunean, zoritxarrez, izkera totalitario oso erosoa izaten da, horrez dugulako aldeginekin behar, arrazitatu egiten dugu munduztiak ezagutzen duena, nagusiak esaten duena, sistema totalitario batean, ba hor danak pozik egon gara, baina ez dugu ezer ulertuko, bai, azterketa gaindituko ditugu, baina ez zer ikasi gabe. Bueno, orain, GPS-arekin aldiz lan hori desagertu egin da. Esfortzu hori desagertu egin da, alegia. Eta Borrega Montrealen ere lan berbera egin zuen psikoterapiako pazienteekin. 24 kasu aztertu zituen, depresio kasu garrantzitsuak ziren. Konturatu zen, pertsona hauek psikoterapia egitea erabaki zutela, gero bazeuden beste 12 depresio handia zutenak, baina psikoterapia egiteari uko ziotenak. Bilabete eta gero psikoterapia egin zutenek, esfortzua eginez, hoiek hipertrofia bat erakutsi zuten jirus dentatuan, emozioen zona limbiko jakin batean, eta baita taksigidaria etzarenean, lan mental horia, imaginazio hori egitea, gogoeta hori egitea, hori aski izaten da. Garunaren funtzionamendua eraldatzeko, eta aldiz psikoterapiari uko egindakoek, atrofia zeukaten oraindik ere, sistema limbiko zati honetan, berak kontrol horiek egin zituen, 24 kontrolak, eta horrela zegoen. Pentsatzen dut ona etorri baino lehenago ideiak oso garbi zeuden zenuzketela, eta berbe da orain denak nahaztuta egongo zarete, eta bueno, hitz egin dugu nahi duzuen guztiaz. Eskerrik asko.